Kaixo, non gordetzen dituzue eskolako irakasleek sortzen edo erabiltzen dituzten ariketak, fitxak, baliabideak, beste irakasleen eskura daude? Irakasle hori joaten bada material hori ere galtzen da? Guk eskolako baliabideen datu baseak egiteko gomendatzen dugu Airtable. Airtableen baliabideak sailkatuta daude, mailaka, arloka, baliabide mota edo nahi duzun erara, gero ikusiko dugu. Oso erraza da baliabideak topatzea. Hemen dago izenburua, hemen azalpena, eta interneten badaude, hemen dago esteka. Eta interneten ez badago, txerta dezakezu fitxa, ariketa edo dokumentu hori, aurkezpena edo. Eta oso erraza da datu basea sortzea, orain ikusiko dugu, eta oso erabilgarria da. Beraz, joan gaitezen harira. Lehenengo pausoa, sartu Airtableen, airtable.com, eta lehenengo aldian, beti bezala, erregistratu. Eskolako kontuarekin erregistroa egiten baduzu, errezagoa izango da. Datu baseak partekatzeko, Airtableek erabiliko ditu gure kontaktuak. Beraz, baimendu. Lehenengo 14 egunetan, pro bertsioa doainik da, baina guk nahi dugu doako bertsioa betiko. Beraz, lasai. Lehenengo pausoa beti bezala, zertarako erabiliko duzu? Lanerako, gaurtza personalerako, edo, adibidez, hezkuntzarako. Klikatzen dugu hemen, eta jarraitu. Zer da Workspace? Workspace da karpeta bat non gure datu baseak gordeko ditugun. Adibidez, izendatu karpeta bat. Hau, 14 egun pasa ondoren desagertuko da. Beraz, ez dugu erabiliko. Guk sortuko dugu beste Workspace bat. Eta datu basea sortuko dugu. Gogoratu, hau karpeta bat da, hemen sortuko ditugu datu base batzuk, baina hasteko sortuko dugu lehenengoa. Erabil dezakegu txantilloi bat, kalkulo horri batetik inporta ditzakegu datuak edo errezena. Zerotik hasiko gara datu base batekin. Izenburua izango da, aldatu kolorea, eta nahi baduzu ere, aldatu ikurra. Ireki datu base berria. Gogoratzen duzu hasieran erakutsi dizuedan datu basea? Hemen daude zutabe batzuk, eta zuk nahi duzun modura izenda dezakezu. Beraz, lehenengo zutabean adibidez, klikatzen badugu gainean, bitan klikatzen badugu, name ordez jarriko dugu izenburua. Ze izenburua? Baliabidearen izenburua. Eta zer izango da? Testu motza, testu luzea, kasu honetan testu motza. Klikatu eta gorde. Bigarren zutabea, bitan klikatu, izango da azalpena, adibidez. Eta kasu honetan ez da izango testu motza, baizik eta testu luzea. Hirugarren zutabea, bitan klikatzen badugu, zein mailarakoa den jarriko dugu. Eta kasu honetan, begira, zabaltzen da, eta aprobetxatuko dut azaltzeko, zabaltzen da berriro leiho hau. Ikusi dugun bezala, honek esan nahi du testu motz bat sartzeko, testu luzea. Attachment da atxikitzeko artxibo bat. Interneten ez badago eta nire ordenagailuan baldin badago igotzeko artxibo hori. Interneten baldin badago, jarri behar dugu URL, idazteko helbidea. Aukera anitzak balio du bat baino gehiago aukeratzeko. Aukera anitzak erabiliko ditugu eta aurrezkuntzarako, lehen hezkuntzarako lehenengo zikloa, LH, hirugarren zikloa. Zertarako? Gordeta dago, eta begira, orain, baliabide bat sartzean, klikatzen dugu gelaska honetan, eta
plus klikatzen badugu, hautatzen dugu HH, gehi, bigarren zikloa, adibidez. Hori izango da hirugarren zutabea. Laugarren zutabea, arloa, eta desberdintzeko eta beste aukera bat jartzeko, ez dugu aukeratuko aukeran hitza, baizik eta hau, aukera bakarra. Horrek esan nahi du, adibidez, ikasgaiak izango dira mate, horrela gordetzen badugu, gero baliabide bat sartzean, klikatzen dugu hemen, eta aukeratzen dugu bata ala bestea. Ez bi, mate, ez, hizkuntza, bat bakarrik. Eta orain jarraitu gehitzen nahi dituzun zutabeak. Adibidez hemen, ni gehituko nuke, gehitzeko artxiboa interneten ez badago, aukera emateko artxibo bat atxikitzeko. Nola atxikitzen dira? Bitan klikatu, eta hemen klikatzen badugu, irekitzen da leiho hau igotzeko dokumentuak. Eta bukatzeko nik gehituko nuke ere ze baliabide mota den. Izan daiteke arbela digitalean erabiltzeko, izan daiteke ere falta zaigu URL-a, ez baldin badago, nire ordenagailuan ez baldin bada artxiboa, URL bat da, ezta? Eta hemen kopiatzen dugu URL-a. Eta baliabide mota, kasu honetan, ariketa bat da. Ikusten duzuenez, oso erraza da. Klikatu gelaskan eta sartu nahi duzun testua edo aukeratu aukera nahi duzuna. Klaro, behin eginda datu base hau, hurrengo pausoa izango da partekatzea. Partekatzeko datu base hau, hemen dago partekatzeko botoia. Hau garrantzitsua da. Hemen bi aukera ditugu. Lehenengoa da kolaboratzaileak gehitzeko. Nork edita dezake datu base hau? Bidali gonbidapena emailez, hemen idatzi behar duzu helbidea, eta zer rola hartuko duen, zer egin dezake. Creator, zutabeak gehitzeko eta ezabatzeko. Editor, barrukoa aldatzeko, baina zutabeak ukitu gabe. Commenter, iruzkinak egiteko, driven bezala, eta azkena bakarrik ikusteko. Bale, hori kolaboratzaileei emailez bidaltzen badiezu jakinarazpena. Baina, esteka baten bidez egiten baduzu, eskolako guztiei baimena ematea daukazu. Hemen dago eskolako domeinua. Create link, eta hau da bidaltzea daukasun esteka. Beherago dago nork ikus dezake datu base hau. Klikatu hemen, eta aktibatu bigarren aukera. Eta hemen dago datu basearen esteka. Partekatu behar duzun esteka besteek ikusteko datu base hori. Bukatzeko, ja baduzu datu basea eginda eta partekatuta. Esan irakaslei elikatzeko eta eskolako baliabideen datu base erabilgarria sortu duzue Airtableekin. Barkatu, erabilgarria izateko aukera eman behar digu modu erraz batean topatzeko baliabideak. Hemen bakarrik 6 daude, baina 1000 baliabide badaude, nola bilatu topatu nahi ditudan baliabideak. Klikatu hemen, filter. Gehitu filtro bat, eta esan nola bilatu nahi duzu. Izenburuka, edo nik bilatuko nuke mailaka adibidez. Ze maila? Aurrezkuntzako entzat, begira orain, atzean, 6 baliabide daude. Baina aurrezkuntzako baliabidea bakarri dago bat. Edo bigarren zikloko entzat, 2 daude. Ikusi duzuen? Beste filtro bat gehitu nahi baduzu adibidez. Bigarren ziklorako eta arloa matematikarako. Pues bat bakarrik dago. Labur bilduz,
kendu filtroak, eta baliabideak topatzeko, klikatu filter, eta gehitu nahi dituzun bilaketa irizpideak. Orain bai, eskerrik asko, agur!